Nafarroan dakizuenez azken bi urteak akaberaren azmenta izan dira. Hogeita mar urteetan zehar, UPN-ek eta PCN-ek garatutako eredu politiko iluna, klientelista, ustela, elitista, xautzailea eta baztertzailea gainberra azkarrean zartu egin da. Horren akabera dagoeneko hasia da. UPN eta PCN-eren megalomaniatik jaiotako azpiegituran diek ingurumen eta ekonomia zentzugabekeria adibide oparoak eskaini dizkigute. Abiandura handiko trena, Castejongo Central Termikoak, Nafarroako kanala, Itzalpeko ordainzaria, Urantziko zirkuitua, Arantzadi, Sanferminetako museoa, Nafarren ongizatera bideratu baino, beren gertuko enpresa pribatuen eskuetara milioika euro bideratzeko proiektuak hoie guztiak. Eta bitartean, Nafarren oinarrizko eskubideen kontrako erasoak biderkatzen. Duela gutxir arte eredugarria omentzen osasungintza sistema, orain jasaingaitz aurkestearen aitzakiapean, mota askotariko murrizketen helburu nagusietako bat bilakatu da. Murrizketak eta privatizazio prozesuak ezarri dira osasun garraioan, erietxetako sukaldetan, ordazkipenetan, nekazal eremuko urgentzia zerbitzuetan. Horren guztiaren aitzinean, bildu eta aralar Nafarroa Baiko parlamentariek, Nafarroko txoko guztietara gertatzen ari zenaren berri emateari ekin zioten. Bastan, Kaskante, Otsagi, Lodosa, Agoitz, EH Bilduk egoeraren larritasuna eta osasun sistema publiko eta kalitatezko aldarria partekatu du Nafar gizartearekin eta burutzen ari den triskantzari aurre egiteko elkarlanean oinarritutako ekimenak bultzatu eta babestu ditu. Modu berean, langabeziaren dramari irtenbideak bilatzen ari gara etengabe, ezin delako inolako ongizaterik egon lanik gabe. Eta sektoreko eragile eta herritarrekin harreman estuan, hezkuntzan eta zerbitzu sozialetan etengabe aplikatzen ari diren murrizketei erantzun diegu gogorki eta erantzuten jarraituko dugu. Karriketatik zein erakundeetatik. Nafarroa larrialdi egoeran dagoelako. Eta larrialdi horien antzinean UPN-eren gobernua, gutxiengoan egonik ere, arropuzkeriaz mozkor jarraitzen duela ikusita, EH Bilduk egoerari irtenbidea bilatzeko erantzunkizun hartuta, zentsura mozioa aurkeztu zuen joan den apirilean. Hasiera-hasieratik oposizioko talde guztiei irekita egon den zentsura mozioa. Helburu argi bat zuena. Ahalik eta epe laburrenean hauteskundiak deitu, eta larrialdi egoeraren aurrean gizarteari hitza itzuli. Ekimenak karriketan sortu zuen itxaropenari berriz ere huts eginez, PCN-ek aukera zapustu zuen, bere UPN-erekiko menpekotasunak baituta. La situación sociopolítica de Navarra reclama gritos un cambio, una transformación a nivel político y social. Con unos porcentajes de paro alarmantes, con la destrucción constante de los servicios sociales, con un gobierno en minoría incapaz de proponer soluciones reales a los problemas de las y los navarros, por todo eso presentamos la moción de censura contra Barcina el pasado mes de abril. Desde EH Bildu estamos trabajando pueblo a pueblo y comarca a comarca, recogiendo aportaciones de la ciudadanía y de los agentes sociales para poder proponer un nuevo modelo a Navarra. Un modelo donde se respeten los derechos políticos, civiles, sociales y económicos de todas las personas y donde sean las personas el eje de todas las políticas. Aldaketarako eskari sozialak dirau, egunero, karriketan, sendo, gizartearen sektore ezberdinen mobilizazioan. Eta EH Bilduk horrekin bat egin du aldaketa euria egitasmoan. Nafarroako egoeraren diagnositik abiatuta, alorrez alor eta eskualdez eskualde, Nafarro erreraldatzeko ehunka proposamen landu ditugu. Eragile sozial, ekonomiko eta sindikalekin partekatu eta eztabaidatu ditugu. Nafarroan pertsonak lehenetsi, inguru giroa errespetatu, kultura sustatu eta askatasunak ardatz dituen jendartea eraikitzeko lanetan gabiltza. Batzuek neoliberalismo saiestezinaren etxipenaren euri azidoz busti nahi gaituzten arren, EH Bildun aldaketa euriaz blai gaude. Jakin badakigulako, aldaketa euri honetatik Nafarroa berria loratuko dela. Aitzinerat begira, EH Bilduren erronka handia da, arras. Estatuaren eta UPN-eren politika neoliberal eta birzentratzaileen kaskabarra,
Nafarroa berri horren kimuak alferri galtzen aleginduko da. Alta, itxaropenerako beta egon badago. Hogeita mar urtetako eredu ustelak bere zikoizkeriak agerian utzi ditu. Gero eta nafar gehiagok premia larriak bizi dituztenean. Justiziak bere ustelkeria ikertzen duen bitartean, UPNek Nafar gobernuan gotortua jarraitzen du, baina gogorki zetiatuta dago. A pesar del culebrón esperpéntico que UPN está ofreciendo a la sociedad navarra con la gestión de la CAN, Barcina y su equipo se aferran con fuerza a su cargo. La Caja de Ahorros de Navarra es hoy sinónimo de dietas abusivas, de concesión de préstamos a cambio de favores, de inversiones nefastas, oscurantismo. En resumen, es sinónimo de un modelo caduco y corrupto que es necesario superar. Pero no podemos olvidar que a la sociedad navarra se le ha robado una herramienta fundamental para el desarrollo de nuestra economía. Desde EH Bildu apostamos por la unión de fuerzas de agentes progresistas y abertzales para superar esta situación que está ahogando a Navarra. Por primera vez se vislumbra la opción de que entre UPN y PSN no consigan la mayoría absoluta. Es posible una nueva mayoría en Navarra, una mayoría que apueste por otro modelo político y social. Y desde EH Bildu vamos a trabajar para su consecución, en las calles y en las instituciones. EH Bilduk indarrak metatzen ari da, eta bertzindar aurrerakoiak aitzineta ere badoaz. Lehen aldiz aurrikusten da UPNek eta PSNek ez luketela gehiengo osoa lortuko Nafarroko parlamentuan. Lehen aldiz, Nafarroak gobernua anitza eta aurrerakoia izan lezake. Lehen aldiz, Nafarroak bertze eredu baterako bideari eutxe alizanen litzaioke. Eta bide hori urratzia da EH Bilduren bete behar eta konpromesua. Nafarroako karriketan eta erakundetan, irakundetan eta karriketan, beti ere jarrera ireki eta eskuzabalez. Etxipenaren inposizioa nagusi denean, baikortasuna errebeldia delako. Mila esker.